Hauek Patxi eta Eider dira. Eta hau, nor da hau? Bai, hau Pintxo da! Laster, Olentzero etorriko da. Esaten du Eiderrek. Guau! Eta nor da Olentzero? Galdetzen du Pintxok. Olentzero gizon bada, eta urtero Gabonetan menditik etortzen da. Esaten du Patxik. Olentzerok umeentzako opariak ekartzen ditu. Dino Patxik. Guau! Niretzat ere? Galdetzen du Pintxok. Bai, denontzat ekarriko ditu. Esaten du Patxik. Pozik nago! Esaten du Eiderrek. Laster, Olentzero etorriko da! Abez dezagun! Olentzero pantzaitu, mentira lanera, intentzioarekin, ikatza egitera, aditu zuen